Pastor Euskarrian eginiko pinturak sakrifizioa dakarzkio egileari. Eta neke erantzia beti, ura erosi eta gero non eseki ez dakienari. Hainbat urtetan ez ditut, eizalekuak baino pintatu egazti sarera duekin. Paper urdin azukretuan edo bilgarri kaneratxuan. Ardoa eta kafea, hortzetako pastaren arrastoa, ondoan itxasua eta argarra ikusten bazen, hori esek pintak. Erabili nituen hautserrea eta kaputxino kondorrak ere, zaintadro zen, jokindek, bera argi izoskuak arpitu zituen leku berean. Eta lanok, zelopanaz eta alkanporraz babestu ziren, arrakazta eskasenekin. Ni gatzegoen ez erezetik bizira utea lortu duen nire partea da. Zu zinen guztitik, konturatu gara.